Kaixo eta ongi etorri beste gaunde batez beste bideo batea. Bueno, gaurko nago set desberdin baten ze Tolosako etxen nago Bilboko etxen. Hainez grabatzen nago ostiral eguerdin eta gaur bertan nijoa hemendik pare bat orduta Bartzelona bitzagoaz. Ze asteburuetan andantzatze dugu. Ordun abisatu lehenik eta behin blog bat egon gala asteburuntakoa, urrengo asteazkenen, hau da, nik algokotik ganden, eta asteazkenen edukiko zuen bloga. Eta, hoxe, hortako, beti bukaran esatet, baina gaur hasi garen esangot. Hortako, arpidetu, kanpaia eman notifikazioak eta jatzeko, eta, de paso, bideo hori like eman, ze gero bukaeran naztu ingo zaizu, orduan emate baizu asko zobeto, ze fijo gustatuko zaizula bideo hau. Oso bideo interesgarria da. Eta, komentatu zure iritzia baita, ze jende askok iritzi ezberdinak zaintzake gai honen ingurun. Orduan, hoxe, jakiteko bloga egongo gala, eta zenberri hau Tolosan naholako, ze seitu nahi bitu matea. Eta guain, zertan ator bideo hontan, zer ingurun entzingot. Ja pixkadeaz podcast formatu hartzen bideo hauek, baina ez, hau zan pixkat improvisatzen behar nolako, eta esan dut, itzingot hontaz, dala lerratzeaz, eta lerratzean garrantziaz. Eta ze gaur hontaz, eta hola, sin mas, ez da ez bideo bat, ez trend bat ez ze bueno. Asteazkenen, eren egun, igande ikusten izaterakotzako aspaldi, urriak 15, izan zen greba orokorra Palestinan alde. Eta gauza asko pentsatzeko aukera eman dit greba honek, eta egun honek, eta orokorren, aste honetan oso pentsakora naiz, lerratzen ingurun, politika, orokorren ez. Eta, horren ingurun atoretzaitea. Beraz, hasta dile bideoa. Orduan, testu ingurua hoi, urriak 15, greba, eta Palestinan alde, genozidioa salatzeko, eta Palestinaren resistentzian alde, eta, Israel genozidioa egiten nahi dela salatzeko. Orduan, testu inguru honetan, gertatua gauza bat, eta nahi bereziki kezkagarria irutu zait azken urteetan gertatzen nahi dena. Eta da, askotan ulertzea greba eguna jaiegun bat bezala. Eta, ez dagoaz klasea, jai daukau klasen, baino jai daukau beste zerbait edo borroka bat daolako horren atzetik. Ez da enijoa klasea jai nahi delako, baizik eta enijoa klasea benetan protesta ingotelako zerbaiten aurka edo zerbaiten alde. Eta askotan, iruditzen zait, bozkatze dunen greba baten alde edo kontra, beti bozkatzea greba deialdian alde, jendeak nahi delako jaieguna. Baina gero, baiezko bozkatuen pertsonetatikan, zenbat jute benetan manifata, ekintzata, ekitaldita, dana dalakoa, hau da, greba bat konbokatzean eta zerbait protestatu behar dalako. Orduan, manifa bat egongoa segurazkina, edo konzentrazio bat, edo ekitaldin bat egongoa, zerbait egongoa hor. Orduan, amorrua mateit, greban aldea agertzen jendea bakarrik etxen datzeko siestan. Edo lotan edo dalakoa. Greban helburua ez da hoi. Eta asko ikusiet asteazkenotan hori gertatu ala. Ze basan dut hau? Ze aurreko asten ostegunen, hau da, ez ostegunetan baizik eta aurreko ostegunen, paroi bat genuen klasen hezkuntzako eragilek deituta, ingozalako paroi bat, argazki bat, eta Palestinan alde. Eta jende asko etzan jetxia argazkiak eta klasen gehatu zen. Baina gero, jende horrek baiezko bozkatu du greban alde, eta aztezkenen greba entzuten, greba, etzian klase jun, hogeita esan da, ez zuten greba egin. Hau da, baiezko bozkatu duten, baina gero etzian ez gunez manifa, ez ezerta. Eta horrek kezkatzen hau. Jarrera horrek, gaur egun ikustela greba jaiegun bezala. Eta ez,
Aigara galtzen greban espiritu irautzaile, borrokatzaile edo protestatzailea, ez dakit nola esan. Baina hori sentitzet. Eta honekin lotuta dago lerratzean garrantzia. Eta zer esaten lerratzean garrantzia? Jende askok, eta nik uste nire ingurun, nire herrin, asko gertatzeala, nire ingurun ez, nire adineko jendeen, edo nire inguruko edetako eta nire nik kontrolatzen den jendea gutxo gara bera ez aguna bezketa gertuko, edo klasen izan dako, edo adin bat gora, urte bat gora, bera ulertzea zu ez? Ikustet politikakiko eta lerratzeakiko ez dakit nola esan. Erresistentzia bat, pasotismo bat, falta dela hor benetan borrokarako edo protestarako green bat, esan dezakegu ez. Eta garrantzitsu iruditzen jendeantzako politika da politikarik egoena. Eta gure bizitzak ez dira politika, eta beste guztia ez da politika. Eta da, pentsamendu bat oso okerra ze bizitzan gertatzen guztia eta guketen guztia politikoa da esnatzega momentutikan. Iteren guztiak dauka eragin bat, eta da politikoa. Eta jendeak ez du ikusten, ez du ikusi nahi, ze asko zoeto bizigea pentsatzen hau ez da okit nahi, ez da nire inkonvenientzikoa, orduan paso itet. Eta da justo zuze kontrakoa, hau da, zuk itezun guztiak eragin dauka zugan. Eta zuk itezun guzti horrek eragina ez dukiko zugan beste norbaitek erabakiko lako, hau da, zuk erabakitzen duzun guztioi beste norbaitek erabakiko zure ordez, zuk ez baztu jartzen zure partetikan. Orduan, ez lerratzea da, hau da, genozio bat Palestina naderi dela bilkot, bale? Genozio bat da gertatzen. Eta zu, lerratzea batzea, ez batzea lerratzen zenzu, eskenik ez dut lertzen, honen ingurun, gatazkan ingurun, ja aizea lerratzen Israelen alde eta genozioan alde. Zeba, oso errez. Zure isiltasunak eta zure bestalda begiratzeak iteulako egoera mantendu dauntokin. Hau da, genozidea gertatzen, zuk bestalda begiratzen batzu esaten ez eskauz daukit nahi, genozidea gertatzen jarretu. Genozidea hor gerengoa eta gertatzen jarretuko. Baina nik esate bat, genozidea gertatzen eta lerratzen naiz, genozidea gertatzen eta salatzen genozidioa eragiten nahi nahi zuzenen eta salatzen nahi zerbait. Guk, herritarrok, daukon botere bakarra da protestakoa. Gero, beste bain batera egile eta beste esfera batzui dagozkie beste erabaki batzuk hartzea baino. Guk presioa sortuz eta guk esanez, hemen gauzak ari gertatzen, ordun bakarrik harko dugu gatu. Zenik bat hola, hoi gertatzen jarretuko, hoi horrengoa eta hemen mantendukoa. Esplikatzen naiz? Orduan, super garrantzitsua. Eta ez, hoi bakarrik, gure eragite dute mozake bai, ez eskenik ezakit politikaz, ez ez bozkatzen, ez errez. Eta, dauzkau, 22-23 urteia, lan mundun sartzagoaz, soldatak, lan baldintzak, dena eragite dugu. Emantzipatine bat emazio edo independizatune bat zera etxetikan alkiler bat ordendu behaztu, pixu bat erosin behaztu batin behaztu, ez txebizetan preziek, denak dauka eragina, osakitza nola didan gehatzen, hezkuntza batzuk ikaslea gaur egun, edo izaten jarretuko dugu, edo etorkizunen gure ondorengo hezkuntzak garrantzia dauka ez, o zeutuko dugu dozenean esku hezkuntza, ez dakit, zerbitzu publiko, garraio publikoa, dana, dena dago lotuta, eta guk aldaketa txiki asko eragin ditzakegu aldaketa handi gertatzeko. Eta iruditzen jendeak ez duela ikusten bere esku, eta jendeak duela paso, eta beste erabakiko guen ere ordez, eta nire ordez erabakitzen guen horiek erabakiko guen behen interesako eta ez gure interesako. Ez dakit azatzen izan honekin, baina pixka nahi mazaldu, lerratzean garrantziaz. Eta ja honekin kolektibotasunaz. Hau da, iraultzak eta borrokak individualki ez daukate inungo garantziak, baukate, badia, baino kolektiboki erantzute baino gatazka bati, kolektiboki ite badeu
garrasi, askoz gehiago eta askoz eragin gehiagokiko. Askoz gehiago entzungoa eta askoz eragin gehiagokiko orokorren. Orduan, bizika gaur egun gizarte nahiko individualista eta nahiko ez dakit nola esan, gurekoia. Hau da, norbeak bere burua salbatzeu eta gero sieso bestena. Eta iruditzen zait, pentsatu behar duela modu askoz kolektiboago baten, ze kolektiboak eta kolektibotasunak emango dugu indarra, sostengua eta erramientak, azken finean, gatazka baten aurren edo arazo baten aurren edo bizitzan, orokorren, aurre jarraitzeko edo aurre iteko. Orduan, nahi nun peixka baita hemen kolektibotasunan garantzia azaleratu. Eta ustez jazta, hau zala esan nun guztia, azken egun hauetan pentsatzen ditu nezena. Pentsatu nun TikTok baten itea, baina TikToka motza gazteiten esplikatzeko eta nahi nun neukan espazio hau, utxa, igandeko bideoa neukan zerekin bete eta esan nun. Ontaz itzen got eta hola denbora gehiagokat baita azaltzeko nire burua eta pixkat puntu hauek. Gero garatza daukau, izango zen ordu beteko podcasta, garatuko nuke ordu beten zehar, hau guztia, baina pixkatela highlight batzuk eman nahi nituen eta dia horiek. Greba ez dela festa eguna, lerratzea garrantzitsua dela eta kolektibotasunaren indarra. Azken finean, eske bakarrik ez goazinioa, talden. Eta ez esan nahi, denok igual pentsatu behar deunik, denok iguala inbar deunik, edo denok berdinak izan behar deunik. Taldean aurkan hau. Baina bai iruditzen zait, kolektiboki gauza askoz gehiago lortzea dauzkaula, individualki dugu bakarrik baino. Sin más, kolektibo ondo loko indarra. Eta, argi nahi utzi, bideo baten, TikTok bat labur gehiatzen zaitelako. Ni joia 10 minutu ertizketan, gero edizioekin motzago izango da, baina, gutxi gora bera astuntako bideo da, barkatuz bazaizu gustatzen, ez baldin bada hain YouTube estilokoa edo ez baldin bada hain trend estilokoa, baina nahi nun pixkat argi utzi hemen kanal honetan baita nondik ni joan. Eta olako pentsamendu baita bultzatu nahi dut, sin más. Eskerrik asko nahi nire baldin bazteate, eskerrik asko bideo guztietan ematen ez duten babesagatik. Egia da, bideo asko pilatzen nahi diala, orduan ikustaldik asko jetxila, baina ez dut ikustaldin gatik iten hau. Orduan, igual dit, gehiago edo gutxiko ikustez duen. Nik itet hau saretan eduki euskera zeoteko. Eta iruditzen zait, formatoa momentuz egokia dela. Hau da, igandetan bideo bat, eta asteazkenetan bloga da honetan. Ze bloga beti bakizue, badago edo ez dago, nire astean eta asteburuan arabera eta nire lankarran arabera. Orduan, egia da azken aste hauetan, hainezela azten bi bideo gotzen eta pixkat kargatxu izan daitekela denak ikusteko, baina, nahi zuen ikusi, bezpilo baten ez jasotzen alare, hasi que eskerrik asko, berri izaten guztioi horiek arpidetu, like eman eta, hasinean zaten guztioi, eskerrik asko nahi etzatik azte bideo bastante txapa izan da egia esan, baina, eta hoxe ez daukat ezer gehiago esateko, hasi que eskerrik asko, eta asteazkenengo batu, urrengo bideo ikusiko gehala, eta bitarten, bideo gutakoan beste bideo ez zule ikusi, hemen agatuko jaukaran beste bi bideo, kanalen bideo jauzkazue, aurreko asteko bideok, buda guztia bloga egiten pasaet, hasi que hoxe. Eskerrik asko denai, eta asteazkenen ikuste geha. Agur!